Eguerdion, ikusentzun esarien guzti hori lesamatik, eta eskerrik asko, Atletiken web horriaren bitartez, streaming bidez partidu hau jarraitzen egongo sarien guzti hori. Bigarren mailako, 26 jardunaldia, Bilbao Atletik, Logroñez jokoan, eta lesaman benetan giro polita gaurko partidu hau ikusteko. 11 goratuko duguz, Bilbao Atletiken ekuko zigandak, Simon atean, Agirre Zabala, López, Núñez, Gorka Pérez, Tarsi, Jurgi Oteo, Undabarrena kapitaina, Asier Villalibre, Ola Etxea eta Córdoba ordezkoetan, Etxebarria ordezko atezaina, Sillero, Bernaola, Nolaskoain, Iker Hernández, Segin eta Guruzeta. Logroñez eri jagokonez, Rafael Berges entrenatzaileak, Onaiko 11 azalderatuko dau, Miguel kapitainatean, Ferrone, Paredes, Caneda, Amelibia, Adrián León, Traver, César Remón, Marcos André, Carles Salvador eta Reguilón ordezkoak, Fermín Sobron ordezko atezaina, Rico, Pazó, Muneta, Espina, Fran Pastor eta Juan Fran. Horixe, Logroñezeko deialdia. Sailkapenari jagokonez, Bilbao Atletik 7. postuan dago, 36 puntogaz, 25 partidu jokatu, 9 irabazi, 9 bardindu eta 7 galdu dauz kuko zigandaren taldeak. Logroñez berago dago, 15. postuan, 30 puntogaz. Bilbao Atletik epaino 6 puntu gitxiago dauko Errioxako taldeak, 25 partidutik, 7 irabazi, 9 bardindu eta 9 galdu dabez. Logroñezek ipiniko dau baloia jokoan, Marcos André aurrelariak ipiniko dau baloia jokoan, esan epailea Gaztela Leongo dala, Alfonso Vicente Moral laguntzaileak, Ruben Diez alde batetik eta Manuel Falagan Herrero bestetik horreixeko sotzen dabez epailearen taldea. Dana dago prest lesaman partidu azteko, partidu interesgarria inungo zalantza barik gaur, aurretik izango duguna, eta zelanez eskertu barrio be, Atletiken web horrian streaming bidez partidu hau jarraituko dozuen guzti hori. Hau Atletik, ia garaipena, lesaman, etxean gelditzen dan, gaurko egun honetan, eguzkia apurka urten gure dau lesaman domeko honetan, jendea be batu da dinogu moduan lesamako armailetan, epailea erlojuari begira, laster hasiko da partidua, bigarren mailako partidua Bilbao Atletik Logroñez, lesaman, eta Atletiken web horrian, streaming bidez jarraitzeko aukera izango dozue. Une batetik bestera, hasi da partidua, Bilbao Atletik Logroñez, luze, jokatu Amelibiak, buruz ikutu dau Adrián Leonek, ederto atzetik etorrite, Gorka Perezek, Logroñez baloia mobi duten, Lópezek baloia kanpora bota, alboko sakea Logroñez talderentzat izango da. Luka Ferronek atara dau, Córdoba defensa lanetan, ederto Córdobak baloia mostu, Asier Villalibre, konek horpoz ikutu dau, ez da baloia hortera Olaetxe alduko, Logroñez baloia mostu daualako, ederto, Andoni López, baloi hori mostuz, luze, Villalibre buruz ikutu, Córdoba jokoz kanpo dago, banderatxo altzau daun marrazainak, eta jokoz kanpo dago, Córdoba beraz baloia, kanpoko talderentzat, Logroñez talderentzat izango da, ondino lehenengo minutua ez da bete, Miguel, atezainak, Logroñezeko kapitainak atarako dau. Luze jokatu, Núñezek ez dau buruz ikutu, azkenean Agirre Zabalak, Simon, atezainari baloia emon, eta Bilbao Atletikek Barriok be, erazoko jokaldi hasiko dau. Gorka Pérez, Barrio be titular, Unai Bilbao, kapitainen lekua betez. Luze jokatu, Asier Villalibre topa gurean, Asier Villalibrek buruz ikutu, horra bantale guztia, Miguel atezainaren da, eta Logroñez taldeko atezainak ipiniko dau Barriro jokoan. Logroñezen Amelibia eta César Caneda. César Caneda, bueno, ezagutzen dozue Atletik zaleok, Atletiken urteetan jokatutakoa, gero hainbat taldetan ibili, gaur egun Logroñezen, hortxe burrukan, Villalibregaz, César Canedak ikutu, Amelibiak urrundu baloia, Agirre Zabala eta Traver baloia jokatzen. Azkenean Núñezek ikutu, Agirre Zabala, Starsiri falta egin dutza, Bilbao Atletiken aldeko falta, hori adirazi dau, epaileak eta Núñezek ipiniko dau baloia jokoan. Gorka Pérez, López, Undabarrena, baloia eskatzen,
kapitainak Asier Villalibrek jokatu, Asier Villalibrek, Kordoba, pasea ez da ona, urrundu Adrian Leonek, hone petxartu urrundu dau, baloiak, ez da urte, Lopezek buruz ikutu dagoelako. Baloia Paparrez Undabarrena kontrolatu, best aldera, ia kontrolatzeko da Agirrezabala, Ederto kontrolatu dau baloia, atzetik etorrite Regilo Natzaritzi da, horzi jartzen dago Agirrezabalak. Agirrezabalak Jurgiri, honen erdiraketa, urrundu egin dau Lorreznioko atzelariek, erasoak jarritzen dago kontuz kontra erasoak, Traver. Ederto Tarsi defentza lanetan, azkenean baloia, Núñezek buruz ikutu da, Undabarrenak bajatu, eta Andoni López Eriemon, eskerretik jokatzen orain, Bilbao Atletik, metroa duko zaurretik, Asier Villalibre, Cesar Kanedak aurre hartu dutxo, Barrio de Undabarrenak baloia bajatu, Adrian Leonegaz burukan, Traverren pasea, Jokoz kanpo dago, bai, Marcos Andre, Jokoz kanpo dago, eta baloia Barrio be, geuretzat, etxeko talderentzat izango da, Bilbao Atletikentzat, 3. minutua bete da, momentuz Lezaman ez dago golik, Bilbao Atletikek utz, Logroñezek utz, Núñez baloiagaz, luze jokatu zentrala, Kordobaren bila, Asier Kordoba buruz ikutu, hor azkenean baloiak urten egin dau, eta alboko sakea, kanpoko talderentzat, Logroñezentzat izango da, Luka Ferronek atarako dau, jokatu Cesar Remonegaz, honek luze, abaintal guztia hor, baloiak urten egin dau, Gorka Perezentza zan, Badoa López, alboko sake hori ataratera, Trizabarik, Lópezek Asier Villalibre seguritu pegurean, hortxe, burrukan Asier Villalibre, Ferronek ikutu, Amelibiak urrundu du baloia, Undabarrenak eskerrez, Kordoba, baloia kontuz orain, Marco Andre, bakarrik giltzen delako, Núñez de Correa, Marco Andresek jaurti, Simon, osondo, Bilbao Atletikeko atezaina, Marcos Andreren jaurtiketa, eta Simonek baloiak editu, Tarsik Lópezek jokatu, Barrio Betarsi, buelta emon, hemen txasten da Bilbao Atletiken erasoko jokoa, Núñez. Presiñoan Marcos Andre, Tarsiri emon Barrio be, Bilbao Atletikeko Euskarria, ez dakinoga jokatu, baloia zapaldu, Núñez Barrio be, Logroñezen zelaian sartun da, pasea Jurgiri, azkenean joan eginako kontrol hori, Núñezen baloia moztu Tarsi, Ederto baloia mobiluten Barrio Bilbao Atletik, López eskerretik jokatzen, esker laterala, pasea Kordobari, metro dukoz Kordobak, pasea Asier Villalibreren ez dago jokoz kanpo Asier Villalibrei heltzen dan, heldu da Asier Villalibre, inguruan Cesar Kaneda dauko, azkenean, hortxe Garnikarrak jarraitzen daue baloiagaz, ez da baloiak urten, Kordobari emon, honek orpoz, Lópezeri, erdiratu ingo dau Lópezek, ez da inor heldu, baloia zuzenean kanpora, txaloak Lezaman, ateko sakea, Logroñez talderentzat hortxe errepikapena lehen, Marcos Andresen jaurtiketa, Simonek ondo gelditu dau. Bosgarren minutuan, Lezaman momentuz baintzat ez dago golik, hori bai, erritmo handiko partidua, lehenengo 5 minutunetan, nahiz da gola aukera garbirik ez izan, Ederto Núñezek buruz moztu, Ola Etxea Paparrez itxi, Jurgik ez dago ikutu, eta geuretzat izango da, Paredes erainkan jo dugu baloiak, eta baloia Bilbao Atletikentzat izango da. Agirrezabalak atarako dago alboko sake hori, epailari leku eskatzen, gaur eskuin lateralean, Zilero olkian gelditu da, Agirrezabalak aukeratxoa izango dago, Asier Villalibrek ikutu, Jurgi Oteo, eskumati jokatzen, aurrean Amelibia duko, baloiak urten egin dago, alboko sake atara dago, Ola Etxea, eta Cesar Ola Etxea, korner. Lurrera joan da Cesar Kaneda, eta kornera izango da Bilbao Atletiken alde, 6. minutua, oraintxe bertan bete da, eta kornerra Bilbao Atletikek Jurgi Oteo katarako dau, eskumako partetik. Area barruan ipini, Asier Villalibre ez daldu, urrundu egin dau Cesar Kanedak, baloi hori Barrio be, Tarsik buruz ikutu, urrundu egin dau Paredesek, Núñez eta Traver burrukan, baloia Bilbao Atletikentzat Barrio, eta Undabarrenak atzera Simon atezainari. Simonek Lópezegaz jokatu, esker lateralagaz, kontrolau, metroa dauko zaurretik, hortxe pasea Kordobari, pasea ona da, Kordobak baloia heldu, aurrean Luka Ferrone dauko, Kordobak jarraitzen da hau, azkenean Traverren hainkan jo dau baloiak, eta metroak irabaziz, alboko sakea Bilbao Atletikentzat, Kordoba, Ederto Kordoba, Undabarrenari emon, Undabarrenak erdira, hortxe dago Tarsi,
Tarsik buelta Agirrezabalari, kontrola ona da, Jurgi Oteo inguruan dauko, atzean itxi dago Agirrezabalak bere aurkaria, hortxe jartzen dago Agirrezabalak, ia zer egiten dauan, Jurgi Oteo jokatu, honek baloia zapaldu, atzera hortxe dago Tarsi jauko moduan Undabarrenari, kapitainak ederto, Gorka Perez, baloia ondo mobi dute Bilbao Atletik, Lopez, erdidatu egileke, baloia zapaldu, atzera barrio be, Undabarrenak jokatu, hortxe kapitainak, baloi jabetzea, pasea Tarsirentzat, luzeegi, buruz ikutu dau Paredesek, alanda Bilbao Atletikentzat, Jurgi eskumatik jokatzen, area barruan sartu leke Jurgi esker jaurtik, kanpora. Txaloak, Bilbao Atletikentzat, ateko sakea izango da, Logroñez talderentzat 7. minutuan, bagoaz 8. minuturantza, zutunik dago, Logroñezeko entrenatzailea Rafael Berges, eta marrazaina antxe dago Bilbao Atletiken aulkian, ez dakiz zer gure daben, edo zer paseten dan, epaila berbetan dago Bilbao Atletikeko aulkiagaz, momentuz behintzat jokoa geldi, ez dakigu epailari zozer pasoiakon, ba igual lesionatu egin da. Hortxe, Logroñezeko medikoari bedeitzen, bueno, ba, momentuz behintzat jokoa, bai, hortxe dago, Atletikeko fisioagaz, nik uste dut, bueno, ba, giarretako arazonen bat izango ebala epaileak, laugarren epailea hasi beharko da beroketa saioak egiten. Arbitro cambio. Lesionatu egin dantza epailea. Bueno, hortxe ikusten dozuez, jokalariak, bueno, ba, ez dugu esango hotz egiten dagoen iglesaman, baina izerditan basauz be, ba, hotzitu begileke. Eta, bueno, ba, itzet, bentatxo hori, ipintzen dutzen bitartean epailari, Alfonso Vicente Moral da epailea, hor eskumako biki horretan antza, bueno, ba, arazoa daukoz eta lesionatu egin da. Ia jarraitzeko arriskurik behintzat ez daukan, eta epaileak, bueno, ba, jarraitzeko moduan dagoen, ez da? Hortxe Kuko ziganda, baita be Bilbao Atletikeko delegatua, prestatzaile fisikoa, antxe dagoz danak epaileakaz batera. Bueno, bai, epaileak ez dauko ninungo arazorik. Puntua kontu, erlojua beurrerantza doa, beraz, bueno, alenengo zati hau asko luzatuko jaku, kontutan izan da arazo fisiko hori daukola epaileak. Eta, bueno, ba, bide batez danok apur bat itxaroten, ez da? Movimentua badago, bat eta bestearen artean, antxe doa prestatzaile fisikoak korrik aldageletara. Bueno, baia jarraitzeko moduan gauzan. Apur bat armailetan be katxondioa dago epailegaz, zentzu hondian, Eta ez da ohikoa, ez da? Ez da ohikoa normalean epaile bat lesionatzea, eta gitxiago bainbeste denporan jokuak geldi egotea, ez da? Epaile bat lesionatu egin dalako. Ez da ginik azkenean marrazein bat ipiniko dan ba epaile moduan edo zer egingo da ben. Bueno, hori bepasolek, ez da? Partiduetan ez da normalean gertatzen. Epailea normalen ez da lesionatzen, baina hori bepasolek, alako esprin edo korrikaldi baten, ba giarretako arazoak edo zuntza ustura bat izatea. Eta momentuz behintzat, ba antxe dago, Bilbao Atletikeko aulkiaren aurrean, emoten dau, ez dauela arazorik izango jarraitzeko, baina, bueno, errenka bai badoa, errenka bai doa epailea, eta, bueno, ikusiko dugu, ia ze gertatzen den. Antzi dagoz, marrazainak ez berbetan, Logroñezeko ekin berbetan, eta, bueno, partidua zidanetik ja 11 minutu pasau dira, baina partidua be geldi dagoenetik ez da gine, beste 5 minutu bai pasau dira. Kuko zidan da zurdunik ikusten dugu. Badoaz Logroñez taldeko jokalaria pe antxe, ia berbetan dagoz,
bide batez ekuko zian da, aginduak emoten jokalariei, Logroñeseko entrenatzailea be, berbetan jokalariekaz eta epaileakaz. Eta bueno, ba ikusiko dugu, ia azkenean ze gertatzen den. Momentuz baintzat jokoa geldi dago. Bilbao Atletikeko delegatu biak antxe berbetan. Kik eta Arkotxa. Eta bueno, baia une batetik bestera zer gertatzen den. Inogan irastadu ezer zerten. Antxe jarraitzen da beberretan. Hombre, bastakit nik, azkenean igual aldatu egingo dabe edo... Bueno, ba minutuak aurrerantza doaz. Epailea badoa, aldagelera doa. Bueno, ni pentsen dut igual ezin izango da jarraitu, Sei jokalariak txaketak eta ipintzen dagoz. Eta Logroñeseko jokalariei be, esan ez, txaketak ipintzeko, beraz emoten dago opur bat, ba luze joango dala. Ez dakitena da, laugarren epaileak, bueno, ba, lesionuta badago, azkenean laugarren epailea behortarako dago, ez da? Hau da, horretarako dago laugarren epailea, bat amate epailea lesionatzen bada, ba, laugarren epaileak hartu behar dugu beti erantzukizun hori. Beroketa saioak egiten badabize marrazainak, ze honek hotz gelditzen dira. Igual ez dau laugarren marrazainik. Laugarren epailerik izan gure dut. Eta horreze gaitik, guztio. Bueno, bakontu, denpore aurrerantza doa. Prestatzaile fisiko hortxe dago, Atletiko prestatzaile fisikoa ikusten dozue, zeuen iruditan eskumara. Eta gube hementxe, itxadoten. Ia zer gertatzen dan. Ia zeo zer esaten badozku, Eta kontu. Ba bueno. Betxo eurepe badatoz ja txaketakaz, Beraz, ramoten dago apur bat luze joango dela. Ba bueno, ametxe, lezaman, tranquil. Jokalariak hortxe beroketa zeak egiten baloiakaz, eta gu hemen, kontua kontetan. Barrio be, aprobetxako dozueri eskerrak emoteko, badakigu, bueno, mundu guztitik, ez da, hori zidako gaur egun internetek, eta aukera dozuela Atletiken albisteak eta Atletiken goraberak jarraitzeko mundu guztitik, gu geuk hemen nesken partiduak eta Bilbao Atletiken partiduak emoten dugoz, eta bueno, jarraitzaile guzti hori, hortxe egoten zarien hori partidunek ikusten, eskerrik asko, zaharrien ez dugu aukerarik izaten, eskerrak emoteko ikusten entzule guzti hori, eta egia da, zuek horrez pasa oze, guk hemen ez dugula zer egiten, beraz, aprobetxo egingo dut, zueri be eskerrak emoteko, eta hortxe jarraitu. Eta emetik eta kanpora dagozan euskaldun guztioi, eta Atletiken web horriaren bidez, eta streaming bidez, partidu hau jarraitzen zago zen, euskaldun guztioi, atzerrian bizizarien hoi, bezarka daundi bat Euskal Herritik. Bueno, emoten du bentsat, marrazain bat antxe dago, esprinak egiten, beraz emoten daue berak arbitrauko dauela partidua, eta ez dakitena da, klaro, lehen hiru izan badira, hau da, laugarren epailerik egon espada, ez dakitena da, zelan konbonduko diran, beste marrazin bat atarateko, ez da? Ez da inikasunetan zer egiten dan.
Atletikeko delegatua badago, berbetan, Logroñeseko delegatuagaz. Partidua badin dugu, geldi dagoala. Epaia lesionatu egindalako. Bueno, iaune batetik bestera. Partiduari hasiera emonaldiakon. Delegatu da berretan dauz, euren artean Logroñez eta Bilbao Atletik eta Logroñezeko jokalariape beroketa saioak egiten. Eta bueno, bai une batetik bestera baten batek zeo zer esaten dozku. Venga, babagoaz barrio be. Laster hasiko da partidua, aldatu da bezepaileak. Uste do 8. minututik hasiko da partidua. Venga, hasi da partidua. Miguelek ipini du baloia jokoan. Ikutu hortxe Marko Andres eta Gorka Perez, falta direzi dugu epaileak. Eta Bilbao Atletik entzat izango da, barrio be baloia. Gorka Perez, falta hori atarateko. Atara dao, Kordoba korpos ikutu, Asier Bialibre eta Cesar Kaneda burrukan, Cesar Kaneda ikutu, Luka Ferronek orain baloia gehiago urrundu, horra abantel guztia, Simon Atezainaren da, Simonek setorkio moduan jo, buruz ikutu Ferronek, kontrolatu Gorka Perezek, atzetik etorrite Marko Andresen falta, Bilbao Atletik entzat izango da barrio be baloia, Simon Atezainagaz jokatu, Simonek Nuñez ere, Bilbao Atletiken erasoko joko hasiko da. Hortxe Nuñez baloiagaz. Unda Barrena, Logroñosen zelaian ja. Lópezek Asier Villa libreri. Paparrez kontrolatu Gernikarrak. Amelibiak ikutu, baloiak urten egingo dau. Alboko sakea, Bilbao Atletiken zat izango da. Hortxe doa López, esker laterala. Alboko sake hori ataratera. Andoni Lópezek, luze jokatu leike. Ia zer egiten dauan. Segurunik Asier Villa libre topetarez, azkenean Kordoba jokatu, Kordoba barrio be, López jokatu gure izan dau, Ferronek ikutu, alboko sakea Bilbao Atletik entzat, Ola Etxea baloiaga, sakadatxo eta guzti, Ola Etxea eta Salvador burrukan, azkenean karre Salvadorrek baloia moztu, gehiago urrundu dau Traberrek, Bilbao Atletik baloia berresuratu, falta. Gorka Perezen faltea, adirazi dau epaileak, ja ez da gino erran epaileak. Zeia aldatu egin dira eta jazta izena zeinan. Ata daue Logroñez taldeak, horrezta Carles Salvador heldu, abantaia Simon Atezainaren zat. Gorka Perez, minutuak aurrera, 10. minutuan gagoz. Bueno, beraz, 20 minutu bueltan egonda baloia edo jokoa geldi. Gorka Perez, López ega jokatu, barrio be Gorka Perez eritzuli, Unda Barrena, Adrián Leonen presiño dala eta Núñez eriemon, Núñez baloiagaz, Agirre Zabala, barrio be Núñez, baloia ondo moduten orain Bilbao Atletik, Núñezek bestaldera eskerrera, Kordoba dagoan tokira, ederra kontrola Kordoba, erdiratu egileke, erdiratu Kordoba, Kasier Villa libre ez da heldu, Logroñez egeio gurundu, berreskuratu Unda Barrenak buelta emon, orzei arraizen dago, Bilbao Atletiko kapitainak, ederto Núñez eriemon, txaloak Unda Barrenaren zat. Jurgi Oteo, baloia moztu, Carles Salvadorre, kontuz kontrarazoagaz, hortxe da Salvador, kontrarazoan, baloia regilon erimon, ez, hori Marko Andres da, Andre Katzera emon, Paredesek, Cesar Remonegaz jokatu, barriro be Paredes, Atzera jokatu, Amelibia baloiagaz, Cesar Kaneda, Amelibia, ondo moduten orain Logroñez taldea, falta eskatzen da behor, Núñezen faltea, lurrera oian da Logroñez taldeko Marcos Andre, epaileak falta adierazi dau, eta Erriosako talderentzat izango da baloia. Baloia kokatzen Traber, bera izan leke hortik urrunegi dago jaurtitzeko, seguruenik erdiretu egingo dau Logroñez taldeko egalekoak, Ola Etxea dago gizaesia osatzen, hortxe Simon Atezaina gizaesi hori kokatzen, eta Traberrek atarako dau
falta hori, epailak txistua jo, aria barruan ipini Traberrek, gola. Amelibieren gola, Traberrek atara dau falta hori, eta Amelibieren gola bigarren zutoinen ipinite, markagailuan lehenengo gola sartu dau, eta Logroñesen gola. Bilbao Athletic ikutz, Logroñesen bat 12. minutuan. Hora apur bat, desajuste txiki bat egonda. Traberrek ondo erdiratu dau, bigarren zutoinean. Baina hor atzetik etorrita, bigarren zutoin horretan bakar gelditu da Amelibiak. Partido jokoan, Undabarrenak, eskerrera, Kordobak buruz ikutu, hor Cesar Canela entzada, abanta guztia, honek atzera, Miguel Kapitainagaz jokatu, Atesainak luze jokatu, Aikiagaz, Ederto Gorka Perezek buruz ikutu, Ferrone baloiagaz, Ferrone eta Kordoa, Ederto moztu daue, Lopezek baloia, atxan itxido bire aurkaria, hortxe jarritzen dago, Andoni Lopezek, Cesar Canela aurrean dauko, atzatik etorren, falta gogorra. Hor falta gogorra egonda, epainak ez dago ezer adirazi. Ferronek Adrián Leone gazokatu, baloia Tarzik berreskuratu dau, hortxe Tarzik dago Jokos Jampo Lopezek erdiratu, urrundu egin dau Amelbiak eskerrez, Barrio Benúñezek buruz ikutu, urrundu Cesar Remone kontuz kontrasoagaz, hortxe dago Marcos Andreare baran sartu jaurti, kanpora. Corner, Gorka Perezen ainkan jo, hortxe gola, atara faltea eta bakarrik Amelibiak bigarren zutoin horretan buruz barrura sartu da. Utzeta bat eta kornerra orain Logroñesen alde, Traberrek atarako dau korner hori, antze dago Traber eta Regilon baloiaren inguruan emoten dau Traber berak atarako dauala. Golaren jokaldian faltea atara dauan jokalariak. Epailaren aginduaren zain Traberrek area barruan ipinileke partiu hori, area barruan ipini erdiraketa, urrundu egin dau Bilbao Athletic atzelariak, gehiago urrundu daue Jurgik, ia taldeak urteten dauan, Cesar Remonek atzera, Ateseinagaz jokatu, honek esker laterala, Paredesek atzera Ateseinari, presiñoan Bilbao Athletic, Ateseina, kontuz, ia zierli bila libre baloia moztu dagoelako, Paredes baloiagaz, Paredesek luze jokatu, buruz ikutu da Núñezek, Ederto, paparrez kontratu Adrián Leonek, pasea Traberrentza da, ez da helduko baloi horretara, Agirre Zabalaren korrikaldia beona, alboko sakea, Bilbao Athleticek atarako da. 15. minutua bete da, lehenengo zati honetan, ordu erdi beraz, atzen aldireltzeko, badinegu denpora asko egondala eten da partidua, epailea lesionatu egindalako. Baloiak urten egindau, alboko sakea, Bilbao Athleticek atara dauana, orain Logroñesek atarako da, metroak irabaziz. Hortxe dago Paredes, alboko sake hori atarateko prest. Regiloneka jokatu, Bilbao Athleticek baloia beharreskuratu, alboko sakeak Kuko Sigandaren talderentzat. Agirre Zabala luze, Asier Villa libre tomagurean, Paredesek baloia moztu egin dau, Núñezek orain Barrio buruagaz, hortxe dago Cesar Remonek pasea Carles Salvadoreri, Tarsi presiñoan, atzera Paredeseri, Paredesek gehiago, Amelibia, gola sartu dagoan jokalaria, hortxe Asier Villa libre defentsa lanetan, baloia ondo mogeduten orain, Logroñez taldea, Miguel Kapitaina, Cesar Canedaren kontrola, gola etxea presiñoan, jokatu, Luka Ferronegaz, hortxe doa Ferrone, Kordoba defentsa lanetan, Ferroneren erdiraketa, Núñezek baloia ikutu, ez da urten, luze jokatu eta Marcos Andreren presiñoa, ateko sakea izango da, Bilbao Athleticentza. Eta 16. minutuan gagoz, Logroñez taldea irabazten, 12. minututik, Amelibiak sartu dau, utz eta batekoa, Bilbao Athleticek ipinio baloia jokoan, Undabarrena, Núñezek buelta emon, metroak dauko zaurretik, Bilbao Athleticeko zentralak, Gorka Perez, Núñez Barrio be, Undabarrena, hemen txasten da, erasoko jokaldia,
Hortxe Undabarrenaren pasea, Jurgi jokatu, Badbikoa, Undabarrena, Tarsi, baloia ondo mogi duten Bilbao Atletik, beste aldera, Kordobaren lekura, buruz Luka Ferronek moztu dau, hortxe presiño nola etxeak berreskuratu ederto, falta, eta hori txartela bizen zitekeen, parkatu egingo dutxo, baina txartel garbia, hombre, dinotzo balen lehenengo dala, baina ola etxea bebakarrik gelditu zitekeen, Bilbao Atletiken aldeko falta, parkatu egin dutxo txartela, Cesar Kanedari epaila kortxe errepikapena, falta garbia izan da, txartela bemerezitakoa zan, baina parkatu egin dutxo, eta Jurgi eta Kordoba, baloiaren inguruan, ia Bilbao Atletiken bardinketaren gola, heltzenan, gisa esia osatzen, jokalari bidagoz, epailagaz berbetan, Jurgik Jurgik eskumaz, edo Kordobak eskerrez, erdiratu lekiez, epailaren txistuaren zai, txistu aio epaileak, Jurgik erdiratu, baloia urrundu Logroñesek eta korner izango da. Tarsiren jaurtik eta hori Marcos Andreren hainkan jo dau, kornerra izango da Bilbao Atletikentzat, antxe doa Jurgi Oteo barriro be kornerra ataratera, Bilbao Atletiken eskumako partetik. Ia kornerra, zelan doan, ia ondo ataraten dauan Jurgik, korner hori, kornerra area barruan ipini, azkenean atzelariren gorputzan jo, gehiago urrundu daue Traberrek, baloia Undabarrenari heldu gehiago, Undabarrenak ederto, nagusitasunez pasea lastima Olaetxearen pase hona zelako, arrazoa jarritzen da Olaetxearen barruan, Logroñesek moztu, Carles Salvadorrek luze jokatu, hor ez dago inor, zuzenean baloia, Simonentzat izango da, Bilbao Atletikeko atezainak barrio be, Núñezek jokatu, erasoko jokaldia hasteko. Hortxe dago Undabarrena, baloia zabaldu, Bilbao Atletikeko kapitainak. Olaetxeagaz Badbikoa, Undabarrena bestaldera, Tarsi, kontrola ona da, ondino Bilbao Atletiken zelaian, baloia zapaldu, Undabarrena topau gurean barriro be, Núñez erimon baloia, kontuz presiñoan Logroñez taldea, pasea Gorka Perezeri, baloia moztu da Logroñez taldeak, ederto Andoni Lopezek, horrezta faltarik egon, alboko sakea Logroñentzat egongo da, lurrean dago Luka Ferrone, epaila badua bere gana, ez da emoten horre zer egondanik, Ferronek min hartu da hau. Eta alboko sakea egongo da Logroñez taldearentzat. Minutuak aurrerantza, laster beteko da, 20. minutua, Ferronek atarako da, alboko sake hori, nortopetan, hortxe movimentuan, jokatu Traberregaz, azkenean falta edo jokoskampo egonda, baloia barrio be, geuretzat izango da, Bilbao Atletikentzat izango da, 20. minutua bete da lehenengo zati honetan, markagailuan gauzak ez dagoz, guk nahi duguzan moduan, Logroñez taldea irabazten dagoalako, 12. minututik, Amelibiak sartun dagoela, Núñezek Gorka Perezega jokatu, Undabarrena, bueltan bon kapitaina, pasea ona Tarsirentzat, Tarsi Jurgiga jokatu gure izan dau, baloia Paredesek moztu dau, kontuz kontrarazokaz, Regilon eta Agirre Zabala falta. Agirre Zabalak Regiloneri egindako falta garbia, eta Logroñezentzat izango da baloia, Carles Salvador, baloiaren inguruan. Jurgi Oteo gizezian, Salvadorrek itxi, azkenean Cesar Remon izango da, falta hori atarako da ona, Cesar Remon ekipini baloia jokoan, jokoskampo, bai, jokoskampo egonda Regilon, eta baloia barriro be, Bilbao Atletik entzat izango da, Núñezek ipini dau, Agirre Zabalagaz, jokatu, Núñez barriro be, Núñezek Gorka Perezega jokatu, Gorkak badaukaz metroak aurretik jokatzeko, baloia zapaldu, Gorka Perezek, Núñezek baloia zapaldu, barriro be, Gorka Perez jarrezio baloiagaz, baloia zapaldu, Núñez, Tarsi ator baloia eskatzen, hortxe hartzen dau Tarsik baloia, Logroñezen presiñoa be hortxe hasten da, Tarsiren pasea Jurgi Oteorentza, Jurgi Oteo eta Paredes, ederra kontrola Jurgirena, hortxe jarraitzen dau Bilbao Atletikeko egalekoak, buelta emon, pasea atzera, Agirre Zabala, barriro be Jurgi, baloia zapaldu, erasoko jokaldia, Agirre Zabala,
Undabarrenaren kontrola behona da, erdiratu Undabarrenak, abantaila hor, Traberrentza da, Traber eta Kordoba burukan, Traber baloiagaz jarraitzen da hau, azkenean Kordobak ikutu, eta falta Logroñesen alde. Lurrera joan da Traber, bostekoa Kordoba eta Traberren artean, Cesar Kaneda katarako dau falta hori. Cesar Kaneda Amelibia jokatu. Bilbao Atletik defentzalenetan, Amelibiaren pasea, edarto moztu Bilbao Atletikek baloiak urten egin dau, Núñezek baloiak kanpora bota dagoelako, alboko sakea, Logroñez talderentzat izango da, Paredesek atarako dau, alboko sake hori, Baguazo geta 3. minuturantza, lehenengo zatiaren erdia, bete da, Paparrez Trabeleke kontrolatu, hor Adrian Leonen faltea begon zitekeen, baloia urrundu Bilbao Atletikek, eta zuzenean baloia Atezinari, Miguel Atezinari, honek Cesar Kanedaka jokatzeko. Cesar Kanedak luze, falta eskatzen dau Logroñez taldekoak, hor ez dago zer, Núñezek buruz ikutu dau. Erriosako taldea jarritzen dugu baloiagaz, gortzeago Traber, eskerretik jokatzen Regilon, aurre aldoko Agirre Zabala, Regilon baloiagaz, aria barruan sartu da baloiak urten egin dau korner. Partiduko 3. kornerra, Logroñez talderentzat, Regilon eta Traber baloiaren inguruan, egaleko biak azkenean oraingo honetan, Regilonek atarako dau korner hori, 23. minutuan, area barruan ipiniko dau, Logroñezekoa kortxe doa erdiraketa, Cesar Kanedak buruz ikutu, Simonentzat abantel guztia, eta kontrarazoan urtetako aukerea, ez, ekibin egin dau, Bilbao Atletikeko jokalariak taldekidea euren lekua hartu behar dauelako. López baloiagaz, eskerretik jokatzen orain, Bilbao Atletik, baloia Undabarrenak baloia zapaldu, Núñez, ondino gero zelaian, orain bai Logroñezen zelaian, Núñezen pase eskerrera, Kordoba topa gurean, Kordobak Paparrez ederto kontrolatu, Traber dauko aurrean, Kordobak jarraitzen dugu baloiagaz, atzera López erimon, Lópezek baloia zapaldu, falta dago hor, epailak ez dago ezerra edasi, ez dago ezerra edasi, eta López eri falta garbi egin dutzen. Hortxe baloiagaz, baloia tarateko prest, Ferrone. Undabarrenak buruz ikutu, Paparrez kontrolatu, Logroñezeko jokalariak, ondo baloia orain, Núñez eriemon, Núñezek baloia zapaldu, Undabarrenak baloia eskatzen dator, Núñezek Agirre Zabalaga jokatu, Agirre Zabalaren pasea Jurgi Oteo, ez dago jokoz kanpo eskumati jokatzen orain Jurgi Oteorenek erdiratu, zuzenean, Miguelen eskuetara, txaloa Jurgi Oteoren erdirak eta horreni, baina zuzenean baloia Atezainaren eskuetara joan da, 25. minutua bete da, beraz 20 minutu ondino atzen aldira heltzeko, Logroñez irabazten lezaman, Bilbao Atletik ekutz, Logroñeze bat, Undabarrenak ikutu, Amelibia eta Olaetxea burukan, Kordobak ikutu, Hortxe Asierbia libreta Cesar Kaneda, azkenean Cesar Kanedak, gorputza ipini, baloia zuzenean Atezainaren zat, Logroñez taldeak ipiniko dau barrio be baloia jokoan, baloia lurrera, Cesar Kanedak jokatuko dau, Cesar Kanedak, Amelibia, baloia modu duten Logroñezeko atzelariak, Paredes barrio be, Amelibiaga jokatu, Adrian Leonek Amelibiari, honek atzerago, Atezainaga jokatu, Atezainak, luze jokatuko da, hortxe Núñez burukan, buruz ikutu Marcos Andresek, Bilbao Atletik baloia berreskuratu, Jurgi Oteok aurkari bidauko zinguruan, baloiak urten egin dau, alboko sakea, Logroñez talderentzat izango da, kanpoko aulkiaren aurrean atarako dabe, alboko sake hori, Paredesek atarako dau, Logroñezeko esker lateralak, alboko sakea, epaileak atxeago joan behar dela esanez, metro pare bat atzerago esker lateralak egin beharko dauz, alboko sakea azkenean atara, Núñezen baloia urrundu gure izan dau, gol ostikadatxoa be jaso dau, epaileak ez dago ezer adirazi, zutundu da Bilbao Atletikeko zentrala, eta barrio be jokoan ipini partidua,
Undabarrenak buelta emon, baloia zapaldu, Nuñez ega jokatu, Barrio be, hortxe Bilbao Atletiko zentrala, luze jokatu, Olaetxea topa gurean, ez dago jokaz kanpo Olaetxea, kontrola hona da, Jurgi Oteo hori emon, eskumati jokatzen orain Jurgi Oteo, baloia zapaldu, Undabarrenari emon, venga Bilbao Atletiko guazen, Undabarrenaren pasea eskerrez, oso ondo Kordobaren kontrola be, oso ona izan da, aurrean Ferrone dauko, Kordobak erdiratu, Jurgi Oteo ez da helduko, ez da gizergi gure izan dauen, baina ez da baloia kontrolatu, eta baloia Logroñez talderentzat izango da. Barrio ben Miguel kapitainak, luze jokatu, Andoni López Paparrez kontrolatu, oingonetan gehiago urrundu da, buruz ikutuko da, Adrián Leonek ez, azkenean remonda, baloia Bilbao Atletik entzat, hortxe dago Gorka Perez baloiagaz, Gorka Perezek Nuñez eri emon, metroak duko zaurretik Bilbao Atletiko zentralak, Undabarrenari emon, atzean itxi dau, lehenengo aurkaria, Marco Andrés, honek baloia moztu egin dau, kontuz kontrara zonekaz, baloia ikutu Leonek, urrundu egin dau Barrio B. Perezek, Asier Villalibre eta Kaneda, Cesar Kaneda ikutu, Olaetxearen txada baloia, Agirre Zabala, Jurgi Oteori, honek baloia kontrolatu, zapaldu, atzera, Barrio B. Agirre Zabala, Undabarrenak buelta emon, hortxeago Olaetxea, ondo jokatuten orain Bilbao Atletik, Agirre Zabala, eskumati jokatzen, atzera Undabarrenaren pasea, Jurgi Oteo ez da baloi hortera heldu, Intzelesko presinio egiten dau Logroñez taldeak, Paredesen baloia galtzeko zorian, hor falta, Asier Villalibre falta garbi egin dutxe, Traberrek atzera, Cesar Kanedak, pasea Ferroneri, Ferronek Paparrez kontrolatu, Kordoba defentzan honetan, hortxe Luka Ferrone, Kordoba gaze burrukan, azkenean baloiak urten egin dau, ez da urten, zerra edezi dau, Bilbao Atletik entzada baloia. Hogeta 8. minutuan gagoz lehenengo zatian, bagoaz hogeta 9. minuturantza, hor falta, Asier Villaliobrerik garbia izan da. Baina epailak ez dago ezer adirazi, baloia Bilbao Atletik entzat, Lezaman, hogeta 9. minutuan, Bilbao Atletik ekuz, Logroñezek bat, 12. minutuan, Amelibiaren gola, eta baloi jabetzea azkenengo minutu honetan, Bilbao Atletik edauko, Nuñezen pasea Agirre Zabalari, baloiak ez da urten, nahiz da Logroñezeko soletuak hori eskatzen da ben. Nuñez baloiagaz, hortze jarraitzen da Bilbao Atletiko zentralak, azkenean falta Bilbao Atletiken alde, venga, guazen mutilek. Hogeta 9. minutua bete da. Nuñez baloiaren inguruan, baloia jokoan dipini, Undabarrenari emon, Undabarrenak baloia jabetza, hortxe Olaetxeari emon, ez baloia hor galdu, Olaetxearen pasea ona Tarsi, Asier Villalibre jokatu gure izan dau, Paredesek urrundu, oso ondo Undabarrenak eskerrera, Lópezek erdiretu hileke, erdirak eta hona izen alda, Miguelen eskuetara, atzetik etorrite Asier Villalibre danak sartu da, baina baloia Logroñez taldeko atezainak gelditu da, hogeta 10. minutua Laster Lezaman, ordu laurden, atzen aldiraltzeko, edertu baten Perezek buruz ikutu Kordoba eta Luka Ferrone burrukan, Kordoba jarraitzen da, atzera Gorka Perezeri emon, Gorka Perezek kontuz Undabarrena, hor presinioan nazten da Logroñez taldea, Nuñez, edertu atzean itxideu, Marcos Andre, baloia zapaldu Barrio B. zentralak, Undabarrenari emoteko, Logroñezen zelaian oraintxe sartu, Jurgi Oteo falta, Cesar Remonen falta garbia, ja badaroaz batan batzuk Logroñezek, Undabarrenak Olaetxeak jokatu, Olaetxeak Tarsik baloia ederto, Andoni Lópezek erdiratu, azkenean korner izango da, Traberrenaikan jo dau baloiak, korner izango da Bilbao Atletik entzat, hogeta 11. minutu antzagoa zenean, hortxe doa Kordoba, korner hori ataratera, ia lehenengo zati honetan Bilbao Atletikek bardinetaren gola lortzen dauan, baloia kokatu Kordobak. Are barruan ipini Kordobak, ondo doa, jaurti, Undabarrenaren gola! Azelako gol bikaina sartu dauan Bilbao Atletikek, kornerra edertu atarata, eta zetorkion moduan, Bilbao Atletikeko kapitainak jaurti, barrura gola, Bilbao Atletikek bat, Logroñezek bat. Buah, zelako gol ederra. Kordobaren erdirek eta bikaina korner horretan,
eta Undabarrena kapitainak. Zetorkon moduan baloia jo, barrura, banako barriketean markagailuan, Bilbao Atletikek bat, Undabarrena, Logroñesek bat, Amelibia. Bilbao Atletik Barrirobe baloiagaz, Córdoba, eskerretik jokatzen, baloiak urtele egin dau, alboko sakea izango da, Bilbao Atletikentzat, edo parkatu Logroñesentzat. Bete da 32. minutua, 13 minutu atzen aldire altzeko, ez da luzapenik egongo, zerlojua lehen gelditu egin da, epaia lesionatu danean eta 8. minututik hasi gara Barriro beraz, 55. amaituko da lehenengo zati hau. Cesar Remone baloia urrundu, epa, Núñezek buruz ikutu, iaia jausterako almin hartu da, baloia Gorka Perezentzat, Undabarrena, hortxe Bilbao Atletikeko kapitaina, azelako gola sartu dauan, Tarsi katzera, Gorka Perez baloiagaz, López dauko inguruan, baloia zapaldu, presiñoan Marcos André, bada espalatzera, Núñez Erimon, Núñezek baloia zapaldu, Undabarrena, hementxe dator Bilbao Atletikeko kapoa, Tarsiren kontrola ona da, Tarsiren paseaia Agirrezabala heltzen da baloia horretara, Ederto Amelibiak baloia moztu, Olaetxeari helduiako Asier Villalibre ez da heldu, Cesar Canedak baloia urrundu egin dagoelako, abantel guztia hor Núñezentza da, Núñezek baloia urtetan itxi, eta alboko sakia Bilbao Atletikentzat, Núñezek Simon Atesenari, Barriro be, erasoko joko azteko, Gorka Perez, Undabarrena López baloia eskatzen, Ederto eskerrera pasea, kontrola ona da Lópezena, Córdoba ikusi gure dau, baloia zapaldu, Undabarrenari emon Barriro be, Undabarrenak beste aldean dauko Agirrezabala, landabe agatzera baloia Núñezeri emon, bueno, pasa ez da hona izan, baina ez da zer pasetan, horreztago, inungo aurkarririk eta Gorka Perezek Undabarrenak buelta emon, Tarsiren kontrola ona da, Agirrezabalak jokatu, hor positxe gure izan dago Agirrezabalak, baloia moztu, Logroñez taldeak, Paredesen pasea Marcos Andreeri, baloia moztu Bilbao Atletikek, Asier Villalibre ez da baloia hortera helduko, Amelibia eta Atesaina, azkenean Miguel Atesainak, hor ez dago faltarik, Asier Villalibreren falta adirazi dau epaileak, Marrazainak ez dago ganera bandera atxoaltzau, eta ze aukera ona zan, ze Jurgi Oteo hor eskuman gelditzen zan, bakarri baloiagaz, Atesaina atetik kanpora, hortxe errepikapena, Asier Villalibreren presiñoa, hor ez dago faltarik, Jurgi Oteo hartzen dau baloia, eta errezena falta diraztea. Cesar Canedak jokatu, Cesar Canedak, Luka Ferrone, ez da helduko Luka Ferrone, alboko sakea, Bilbao Atletikentzat, Andoni Lópezek, atara atzera, Gorka Perezegaz jokatu, minutuak aurrerantza, bagoaz 35. minuturantza, 10 minutu kontuz. Tarsi Núñezegaz jokatu, Núñezek Tarsi, Barriro be, Gorka Perez, Tarsi, baloia ondo moiduten orain Bilbao Atletik, Núñez, 10 minutu, atzen aldialtzeko, Núñezen pasea Olaetxeari, kontrola joan da eginako aportxu bat, Erregilonek baloia moztu, Paredes ekatzera, Amelibiak, Cesar Canedak jokatu, Cesar Canedak metro dukoz, Córdoba presiñoan dator, baloia ondo moiten Adrián Leonek, Ferronek jokatu, Barriro Traberrek beste aldera, Regilon topo gurean, baloia Agirrezabala Paparrez kontrolatu, gehiago urrundu dau, Asier Villalibre falta dagor, baloia gu daukagunean, jarraitzen ditxibarik, falta dira zidau, bueno, bardin Olaetxeari egindako faltea, edo Olaetxeak atara du falta, parkatu, Undabarrena Cordobari emon, eskerretik jokatzen orain Bilbao Atletik, aurrean dauko Traber, buelta emon Cordobak, baloia Gorka Perezentza da, hortxe dago Undabarrena baloiagaz, eskerrez pasa eman gura izan da, Adrián Leonek baloia ikutu, eta alboko sakea Barriro be, geuretzat izango da, hortxe dago Andoni López, alboko sak hori atarateko prest, Ianoga jokatu, azkenean Córdoba jokatu da, Logroñez taldeak baloia moztu, Ferrone, Luze jokatu kontuz Marcos André eta Núñez eta Marcos André, Simonek urtengo dau, Ederto, Bilbao Atletiko Atesainak, seguru, baloia Gorka Perezeri emon, Barriro be, erasoko jokaldi azteko,
Euskarriak metroa dauko zaurretik, baloiagaz Agirrezabalari emon, eskumati jokatzen, Barrio Betarsi, honek baloia zapaldu, aurre ondoko Carles Salvador presiñoan, Jurgi Oteok Agirrezabalari emon, Barrio Bejurgi, presiñoan hor Logroñez taldea, baloia horrezta galdu behar, edertzo Jurgi Oteok, baloi jabetzea mantendu, Undabarrena inguruan dauko, pasea ona Gorka Perezek aurrerantza, pasea Andoni López, eskerretik jokatzen Andoni Lópezen erdirak eta bigarren zutoinen Olaetxea kanpora. Jokaldi ona Bilbao Athleticek, erdirak eta ona Lópezena eta Olaetxeak bigarren zutoinean, baloia gora joan jako, ateko sakea, Logroñez talderentzat hortxe errepikapena, erdirek eta ona da, eta Olaetxeak jaurti baloia gora joan jako, 38. minutuan, Miguel Ekatara, baloiak ez urten, ia baloia kontrolatzen dugun, Adrián Leonen pase hori, Lópezentzat zuzenean, Andoni Lópezek abantel guztiak, luze jokatu, Asier Villalibre topo gurean, Amelibiak buruz urrundu dau, Núñezek bebai, oso ondo, falta eskatzen dabe Bilbao Athleticeko jokalariek, Núñezek Barrio baloia moztu, Carles Salvador, honek luze jokatu, baloiak zuzenean urten egingo dau, eta baloia Bilbao Athletic izango da, erlojua aurrerantza, 38. minutuan. Andoni Lópezek luze jokatu, Córdoba Ferronegaz burukan, Leonek ikutu, Ederto Olaetxeak, Tarsiren pasea, Jurgi Oteo, baloia Ederto kontrolatu da, Jurgi Oteok, Agirrezabala laguntzen dauko, Jurgi Oteok regilon aurrean, Agirrezabala kerdiratu, erdiak eta hona da, Asier Villalibre topetan, lurrera joan da Asier Villalibre, ez dago ezer, urrundu egin dau Traberrek, baloia Gorka Perezek buruz ikutu, baloia hori bajatu egin behar da, Adrián Leonek ikutu, Andoni López eta Adrián Leonen pasea, Marcos Andresentzat, abantel guztia hor Gorka Perez dauko, Ederto Perezek, Núñez Erimón, Undabarrena baloiagaz, pase ona Cordobarentzat, ia kontrolatzen dauan, Paparras Ederto kontrolatu Cordobak, aurrean Ferrone dauko, Cordoba eta Ferronek, atzean itxi, falta dago, ez da bezerra dirazi epaileak, baloia zuzenean, epailearen edo atezinaren eskuetara, Miguelen eskuetara, 39. minutua, 6 minutu atzen aldire heltzeko. Markagailuan Bilbao Athleticek bat, Logroñezek bat. Salto Traber eta Lópezek, orain Gorka Perez, lurrera joan da Marco André, hor ez dago ezer, Traber ekatzera, Cesar Canedak baloia kanpora bota dau, eta antxedo epailea Marcos André, zelan dagoan ikustera. Marcos Andrek, hor salto egindo Gorka Perez egaz. Hortxe Barriro golaren errepikapena, erdiratu, Undabarrenak, ze ondo joten dagoan, zelako gol politez hartu dagoan, Bilbao Athleticeko kapitainak. Alboko sakea Bilbao Athleticek, baloia bueltau egingo dau seguruenik, ondo dago Marcos Andre, jarraitzeko moduan dago, Lópezek baloia Cordobari emon eta baloia itzuli egingo dau Bilbao Athleticek. Txaloak, Kuko zigandaren mutilientzat, kiroltasunez baloia bueltatzearen, eta Logroñez taldeak ipinido Barrio be baloia jokoan. Amelibia baloia zabaldu, Asier Villalibreren presiñoa, atezainari emon Barrio be, Cesar Caneda baloiagaz, pasea Adrián Leoneri, ametxiago Leon, pasea Lux Ferrone, baloia kurten egin dau, eta Bilbao Atletikentzat izango da baloia. Lópezek atarako dau, alboko sake hori. Andoni Lópezek luze, Asier Villalibre topetan, Cesar Caneda eta Asier Villalibre, Cordobak buruz ikutu, Cesar gehiago urrundu, oingonetan Tarsik, baloia Cesar Remonentzat, Cesar Remonek atzera, Cesar Caneda, honek atzera, atezainari, eta Miguel atezainak Amelibiegaz jokatuko dau. 41. minutua, 4 minutu atzen aldira heltzeko, Amelibiek atezainari emon, eta Miguelek Luka Ferroneri, Paparres, Luka Ferrone kontrolatu, baloiak este urten, Córdoba defensa lanetan, Adrián Leonek, Cesar egaz jokatu, Cesar Canedak luze, Regillon topetan, Regillonek Paparres kontrolatu, Agirrezabala urandoko, atzera Paredes eriemon, Paredesek atzera ondino, Amelibia zentralari, Cesar Caneda,
Baloia ondo moiuten orain, Logroñez taldea, Adrian Leonek atzera, hori Carles Salvador da, Carles Salvador Cesar Kaneari, luze jokatu Traber topa gurean, Traber eta Gorka Perez, baloiak zuzinan urten egin dau, ateko sakea Bilbao Atletikentza, laster beteko da 42 minutua, 3 minutu baino ez, atzen aldi gehaltzeko, markagailuan Bilbao Atletik bat, Logroñezek bat, Undabarrenak baloia zapaldu, Gorka Perez eriemon, Gorka Perez baloiagaz, Undabarrena emetxea dator, kapitaina, baloia Núñez eriemon, Logroñezen zelaian, pasea Tarsinentza, Lusegi, hor abante guztia, Melibiak baloia urrundu, alan dabe, Olaetxeak baloia, hor falta eskatzen dabe, ez dago ezer, Olaetxeak baloia berresuratu, Tarsi emon, azkenean Logroñezek Melibiak atzera Miguel Atesinari, Miguel etorkio moduan baloia urrundu, buruz ikutu dau Gorka Perezek, baloia Regillon entza da, Regillon eta Agirrezabala burukan, pase ona Jurgiri, azkenean Amelibiaren entzat aukera guztiak, honek baloia urrundu, Núñezek barrio be, ia segatxarra nolan baloi jabetza inok ez daukanean, Olaetxeak atzera, Undabarrena baloia zapaldu, Agirrezabala, presiñoan Logroñez taldea, Bilbao Atletik baloia mantendu egiten dau, Undabarrena, ederto Undabarrenak, Lopezeri, ederto, kontrolatu egingo dau, esker lateralak, hortxe jarraitzen dau, Andoni Lopezek, Traberre baloia moztu, Adrian Leonek atzera, Cesar Kanedak atxokatu, Cesar Remonegaz, Tarsi burrukan, Adrian Leon eskumati jokatzen Undabarrena defentsa lanetan, Leon eta Undabarrena honek baloia zapaldu, barriro be Traberreri emon baloia, Traberrek Cesar Remon, hori Luka Ferrone da, Luka Ferrone baloiagaz, pasea Leonentzat, ez dago jokoz kanpo erdiratu ingo dau, eta azkenean, korner izango da, Logroñez talderentzat, 43 minutu eta erdi, atzen aldire altzeko, Logroñezen aldeko kornerra, Traberrek atarako dau, ez dauko prisa askori, kornerra atarateko Traberrek, badoa, Logroñez taldeko egalekoa, korner hori ataraten, korner atara, Abarron ipini, urrundu egin dau Lopezek, Tarsik gehiago, ia Kordoba heltzen dan, ederto Tarsi emon, ia kontrasura urten aldauan Undabarrenak, eskerrez, bestaldera, Jurgi Oteo topau gurean, ia Jurgi Oteoren kontrola hona da, Tersinak urten egin dau, ia ikusten dauan Jurgi jaurtin, oi, kalpora! Jurgiren jaurtik eta kanpora, Zutoinan bedo dau baloiak, aukera bikaina, Bilbao Atletikentzat, eta ateko saka izango da Logroñez talderentzat, hortxe errepikapena, Jurgi ikusi egiten dau jaurti eskuma, Zutoinan joten dau baloiak, eta kanpora lastima izan daba, ze aukera agona izan dauan Bilbao Atletikek, ze ona izan dauan aukera hori, Jurgik Bilbao Atletik, aurretik ipintzeko, kontuz orain Marcos Andre baloiagaz, hor falta eskatzen dau, altzetako dino epaileak, Bilbao Atletik kontra osoan urten aldau. Amelibiak baloia moztu, hori Adrian Leon da, Adrian Leon baloiagaz, baloia zapaldu, Traberrega jokatu, Adrian Leon barrio be, Cesar Kaneda, amaitu da lehenengo zatia, atzen aldira goaz, lastima Jurgiren azkenengo aukera garbi hori, baina eserezean gelditu da, atzen aldian lezaman Bilbao Atletikek bat, Logroñezek bat, laster bueltako gara zeuekaz, bigarren zatia zuzinen eskaintzeko. Eguerdion, barriro be, bigarren zatia laster hasiko da. Eta bi jokalariak zelaian dago, ez dago aldaketarik, hasi da, Bilbao Atletikek bineo baloia jokoan, esan dugu moduan ez dago aldaketarik, ez Bilbao Atletiken ez da Logroñez taldean be, eta banako bardinketea. 12. minutuan aurreratu da Alavés, Jesus Maria. Logroñez, utzeta bateko Amelibiak sartu dau, eta barrinketaren gola Undabarrenak, Eitzelezko gola ganera sartu da Undabarrenak, 31. minutuan. Alboko sakea Logroñez talderentzat izango da. Paredesek atarako dau, zelaiaren erditik, hortxe epailari lekua eskatzen, luze jokatu, Agirrezabalak buruz ikutu, Paredes barrio be,
Hortxe dago Traber, baloiagaz, Traberrek baloia zabaldu, Undabarrenak bestaldera, antzi dago Andoni López, metroa duko zaurretik, Andoni Lópezen korrikaldia, erdiratu ingo da Andoni López, lusegi dago, baloia kanpora joango da zuzenean, ateko sakea, Logroñez talentzat, hortxe gola Barrio berrepikatuta, eskezelako golona, Damba Undabarrena jo, da barrura, perfecto. Hortxe, Luka Ferrone baloiagaz, eskumati jokatzen orain. Zelai erdian, Cesar Remonek Paredeseri emon, Paredesen kontrola, ona da, Jurgi Oteo daukorrean, hori Regilon da, Regilonek atzera, Carles Salvador Paredesegaz, ez da Paredes heldu, alboko sakea Bilbao Atletik entzat, baloia berreskuratzen dugu, 57. minuturantza goazenean, Agirrezabalak atarako dau, alboko sake hori, luze, atara, Asier Villalibre, baloia topetan ez dago faltarik hor, Adrián León, Ederto Jurgi Oteo baloia moztu, Olaetxea, akia baloia bajatzen dauan, Olaetxea baloia gaz, pasea Jurgi Oteo hori, eskumati jokatzen, aurrean Paredes dauko, erdiratu beste aldean Kordoba, luze gidoa baloi hori, eta baloia zuzenean kanpora, ateko sakea barriro be, Logroñez talderentzat izango da, Miguel kapitainak, atezainak ipiniko dau baloia jokoan. Cesar Canedak, baloia Jurgi mostuleke, laban eginda Asier Villalibre, lastimia. Cesar Remonek Paredesegaz jokatu, Paredesek Regilonen kontrola ona, hor falta eskatzen dabe, Agirrezabala txartela ikusiko dau. Agirrezabalak ikusiko dau, partiduko lehenengo txartel horia, Regiloneri falta gogorra egin eta gero, 58. minutuan. Beraz, lehenengo txartel horia Agirrezabalarentzat. Baloia atzerago kokatu behar dela, Dino epaileak. Traberrek ipiniko du baloia jokoan, aurrean Jurgi Oteo dago, gizaesia kokatzen. Estrategiazko jokaldia egin gora dabe Logroñez taldeko jokalariek. Antzi dagoz Logroñezeko gizon altuenak indartzuena pebaiare barruan. Traberrek atara, area barruan ipini, Ederto Simonek ukobilez urrundu, Kordobak gehiago urrundu dau, baloia Paredesentza da. Paredesek Cesar Remonek jokatu, Cesar Remonek barrio be, Paredeseri emon. Traberrek atzera, Paredesek baloia zapaldu. Baloia Gaskarre Salvador, Ederto Kordobak defentsalanetan, baloia berreskuratu egin dau Kordobak, eskumatik jokatzen Kordoban aurrean Paredes dauko, hortze jarraitzen dau Kordobak erdiratu, Asier Villalibre ez da helduko baloia horretara, baloia barriro bekanpora, ateko sakea izango da Logroñez talderentzat, 59. minutua bete da, ipini dau Logroñezek baloia jokoan, Luka Ferronek atezainagaz jokatu, Miguelek esatorkion moduan baloia bota, Ederto buruz ikutu Gorka Perezek, ez da Olaetxea baloia horretara heldu, kontuz Logroñezeko kontrara Zorregaz, eskerretik Regilon jokatzen aurrean Agirrezabala dauko, hotxe jarraitzen dau Regilonek, Ederto Agirrezabalako ingonetan bai baloia Ederto baten moztu dau, eskuin lateralak bikain, baloia zapaldu, baloia Tarsiri emon, Tarsik beste aldera, antxe dago Andoni López, baloia kontrolatu egingo dau, esker lateralak, baloia zapaldu, Undabarrenak, buelta emon, kapitainak, Núñez erimon, Núñezen baloia zapaldu, Gorka Perez barriro be, ondino geure zelaian, Gorka Perez ez daulekurik etopetan, Núñez erimon, baloia zapaldu, Tarsi dator baloiaren bila, hementxe dator, Bilbao Athletic Euskarria baloiagaz, baloia zapaldu barriro be, Undabarrena buelta emon, best aldera, Ederto baten Kordobari, baloia Ferronek luztu dagoela da be, Olaetxeari helduako, falta, Adrián Leonen falta egon da, Esterra Zierazi epaileak, nik ustot Adrián Leonen falta garbia izan dela Olaetxeari egindakoa, epaileak ez da bezerra dirazi, baloia barrio be, Logroñez talderentzat izango da, Luka Ferronek atara da, Olaetxea defentsalanetan, bueno, hori bai, lengoa ez, eta hori bai. Bueno, falta Logroñezen alde, lurrean dago,
Logroñez taldeko jokalaria, zutundu da. Eta falta Cesar Kaneda katarako da. Ez, azkenean berak atara dau Cesar Remonek. Atzera Adrian Leonek. Logroñez taldea baloia moduten Regilon. Regilonek Agirrezabala atzean itxi gure dau. Regilonek jarretzen dau Agirrezabala gazburukan. Regilon baloia gaz Agirrezabalak ederto defentsa lanetan. Baloia mostu, pasea Jurgiri. Baloia mostu egin dau. Logroñez taldeko jokalaria Carles Salvador. Carles Salvadorrek Adrian Leon. Remon, baloia mostu Bilbao Atletikek. Jurgi Oteo eskumati jokatzen Olaetxea inguruan dauko. Jurgi Oteo metro dauko. Pasea Olaetxeari, ez dago jokoz kanpo. Olaetxeak erriratu. Esta Serbia libre, Córdoba kalera. Cordobaren jaurtik eta hori gora joan da. Ateko sakea. Bilbao Atletikentzat izango da. Miguelek luze jokatu. Horrukuil eta daden egonda. Núñezek buruz ikutu. Orain Olaetxea, Kasier Bia librek. Baloia zin bajatu. Cesar Remonek ikutu dau. Ferronek atzera bere atezeinari. Eta atezeinak eskerrez baloia urrundu. Tarsik ederto buruz ikutu. Olaetxea, ia Olaetxea baloia bajatzen dauan. Falta egin dutxe Olaetxeari, ez dago eserra dira ziepaiak. Undabarrena ez da lu, Marcos Andre. Atzetik etorrite Adrian Leon baloiagaz. Adrian Leonen pasea Salvadoreri. Salvadorek eskerrera. Regilon inguruan paredes dauko. Regilonek erriratu. Simon, inungo arazo barik. Hor lurrera joan dira. Marco Andrés eta Núñez. Ez dago arazorik. Undabarrenak Adrian Leonen presioa. Atzera Núñezeri emon. Baloia horrez galdu. Ederto Agirrezabalari emon. Agirrezabalak metro duko, eskumatik, baloia zapaldu, hementxeator, Undabarrena, baloiaren bila, Agirrezabala, Undabarrena, buelta emon, Gorka Pérez baloia gaz, Andoni Lópezen pasea, Traberrena inkan jo dau baloiak, eta alboko sake izango da Bilbao Atletikentzat, metroak irabaziz, Logroñezeko zelaiaren aurrean. Andoni López jokatu Asier Bia libre topa gurean falta eskatzen da behor, azkenean falta Asier Bia libre, Cesarreri egindako falta, hor gorputza sartu dago Asier Bia librek, eta falta adirazi dugu epaile jaunak Asier Bia librek, Cesarreri egindako falta, eta antxe dagoz, berbetan bata eta bestea. Atara dau Miguel atezainak. Luze atarabe, buruz ikutu Núñezek, baloia Traberreri hilduiako, hori Remonda, Remonek atzera Amelibia paredesega jokatu, eskerretik jokatzen orain Logroñez, Marco Andrés lurrera joan da, falta. Núñez epemina hartun dau, Marcos Andrés lurrera joan da, Núñez epemina hartu dau, baina faltea, Logroñezen aldekoa izango da. Hortxe errepikapena lurrera doa Marcos Andre. Nik ez daik Núñezek jausterakoan hor barrio be mina hartu dauan. Baina, bueno, zutundu dira, Bostekoa jokalari bien artean, Núñez eta Marcos Andreren artean. Eta baloia Traberrek ipiniko da jokoan. Berro eta 15 minuturan txagoaz. Falta, arriskutsu izan liteke, oso antzekoa, lehenengo gola, Logroñezen lehenengo gola, alako falta baten etorri da, bigarren zutoin horretan. Traberrek atara, urrundu Asier Bia librek buruz, Olaetxeak ikutu buruz zelan dabe, Cesar Remonek da baloia, Cesar Remonek erdiatuare barruan ipini, Agirrezabala ez da baloia hortera du, Jokoz kanpo eta menga guazen, ia kontrason urteak kapaz garen. Undabarrenak Andoni Lópezek jokatu. Andoni Lópezek baloia zapaldu. Undabarrenari emon barrio be. Undabarrenak Núñezek jokatu. Tarsik Undabarrenari. Undabarrenak bestaldera eskerrez. Andoni Lópezek baloia zapaldu. Gorka Pérezeri emoteko. Núñez, Undabarrena, Núñez, metro duko zauretik, baloia zapaldu, Jurgi Oteo,
Hortxe jartzen du Jurgi, Regilonen defentsa lanak, Jurgik pasau Undabarrenari, eskerrean Kordoba dago, eskatzen, buelta emon Undabarrenak, pasea Jurgirentzat, lastima, Agirrezabala ondo kokatu egualako, Jurgi ez da konturatu, Paredes baloiegaz, Paredes egin Miguel atesenare emon, presiñoan Asier Villa Libre, Paredes eri emon, venga, potxu bat gehiago Jurgi, pasea Amelibia Salvadoreri baloia galdu Undabarrenak, falta eskatzen da behor, kontuz min hartu da balako Undabarrenak, saltzau dau, eskumati jokatzen, ederto baten, Andoni López, baloia kanpora, Bilbao Atletiken aldeko alboko sakia izango da. Ipini baloia jokoan, Bilbao Atletikek, Núñezek baloia zabaldu, Agirrezabala, luze pasea, Undabarren ez da baloi horten helduko, Amelibia katzera emon atesainari, txartu urrundu da, Asier Villa Libre jeltzenan, Asier Villa Libre, área barruan sartun da, hortxe Gernikarra baloiegaz, jarti Kordoba korner. Kordobaren jaurtiketa, Cesar Remonen gorputzen judo baloiak, eta kornerra Bilbao Atletiken alde, 57 minutuan. Antxe doa Kordoba, korner hori eta txartu urrundu da epailea, edo atesainak, eta ez da heldu. Korner atara, Kordoak, Andoni López buruz, ez da helduko Gorka Pérez, eta baloia teko sakea, Logroñez talderen zati izango da. Bueno, emoten dugu bigarren zati honetan, baloi jabetza, batez Bilbao Atletik daukola, ez dugu aukera garbirik ikusi orain arte, baina, bueno, Simone pentsa eta arrizko jokaldirik ez dago sortu. Falta Adrian Leonek Tarsik egiendakoa. Harina tala dau Tarsik. Ola etxeari emon. Epa, horu kondo kadea, hori ze txartela. Zer atarako dutxo horia. Adrian Leoneri txartel horia. Ola etxeari emondako. Ukubila. Sartu dau. Txartel Adrian Leonek. Logroñezek ikusten dauan lehenengoa. Bilbao Atletiken Agirrezabalak ikusi dau. Undabarrenak atarako dau, Bilbao Atletiken zat falta hori. 58 minutua bete da, erlojua bat aurrerantza. Banako bardinketak hasi jarraitzen dugu, 31 minutuan bardindu dau, Bilbao Atletikek gola. Undabarrenak sartu dau, Amelibiaren gola 12 minutuan etorri dautze da batekoa, eta dinogu moduan geure kapitainak sartu dau banakoa. Undabarrena berak atara falta hori, Asier Villa Libre topa gurean, pasetan itxi Jurgi Oteok, ia baloia kontrolatzen dauan, Paredes dauko aurrean, hortxe Jurgi Oteo, erdiratu Jurgi, urrundu egin dauan Melibiak, bigarrenean gehiago urrundu dau, Núñezek buruz ikutu. Bueno, gauza bat argi dago, eske urruntzen badau Núñezek, eta ondo urrundu dau, ezin dutza horrelariari, buruan. Eta argite garbi, ikutu dau Núñezek buruagaz, burukadea. Orduan ezin dana da, baloia ikutu badau, ezin dozuna da bestaren burua ikutu. Baina bueno, epaiak egintzen dau, beti zen dugu moduan. Amelibiak atarako dau falta hori. Kontu, bete da 59 minutua, bagoaz 60 minutu antza. Amelibiak Adrian Leonega jokatu. Barrio Amelibia, antxe, Asier Villa Libre, defentsa lanetan. Amelibiaren pasea Salvadorreri. Ederto, Agirrezabala defentsa lanetan. Regilonentzat pase hori, Regilonentzat. Baloia moztu. Paredesek atarako dau, alboko sakea. Balbikoa Regilonegaz egin. Ederto, Kordoba defentsa lanetan. Moztu egin dau Adrian Leonek atesainari. Atesainak Cesar Kanedagaz jokatu, ia Bilbao Atletikek urteetan dauan apurtxu bat, Cesar Remonen pasea, abantele guztia hor, Gorka Pérez entza da, Gorka Pérez, presiñoan Marcos André, alboko sakea, Bilbao Atletiken zat izango da, momentuz baintzat, ez da aldaketarik, ez Bilbao Atletiken, ez da Logroñez taldean be. Andoni Lópezek luze jokatu, Kordoba ez da baloi hortera helduko, Cesar Remonek gehiago urrundu dau, buruz ikutu Carles Salvadorrek. Marcos André ez da baloi hortera heldu, Simone Kainkaga urrundu behar izango dau, luze jokatu Kaneda eta Asier Villa Libre falta.
falta Jokoz kanpo. Asier Villalibreren jokoz kanpoko adierazi dau Marrazainak, bandera txoa altzagu daualako. 30 minutu partido amaitzeko. Momentuz behintzat markagailuan banako bardinketea. Paredesek atzera, Amelibia baloiagaz, pasea Regiloneri, Regilonek pasea txarto zorionez, Núñezek baloia berreskuratu, Andoni Lópezeri emon, Andoni Lópezek baloia zapaldu, Undao Arrena baloia eskatuten, Ametxe kapitaina jaso, Núñezeri emon baloia barrio be, Logroñesen zelaien sartun da, Antxe heltzen da Olaetxea, kontrola ona Olaetxea, Miguele gelditu Olaetxea barriro, Miguele barriro begelditu. Aukera bikaina, bikoitza izan da Olaetxeak, ezin gola sartu. Undabarrena baloiagaz, hortxe Olaetxea barriro be, baloia zapaldu, Kordoba limon, López inguruan dauko, Kordoba jarretzen da urridetu Kordobak, urrundu egin dago Amelibia, baloia kanpora, txaloak Bilbao Atletikentzat, eta Olaetxeak eskuak burura, zelako aukera garbi bi izan dagoazan Olaetxeak, hortxe errepikapenak, baina ezin baloia sartu. Lópezek alboko sakea luzatara Asier Villalibre buruzikutu Jurgi Oteo, baloiak urten egin dau, baloia joan egin jako, eta teko sakea izango da barriro be, Logroñez taldearentzat. Zelako lastimia, zelako penea, aukera garbiak izan ditolako Olaetxeak, jokaldi bakar baten, Miguelek luze jokatu, buruz ikutu da Andoni Lópezek, tarsikatzera Núñezeri, kontuz presioagaz, baloiaz galdu hor, luze Núñezek, pasea oso ona da, Jurgi Oteo helduko da, Amelibia eta Jurgi Oteo, azkenean, Amelibia lurrera, alboko sakea Bilbao Atletikentzat, Antxe doa Agirre Zabala, alboko sake hori ataratera, 63 minuturan zagoaz, Agirre Zabala, baimena eskatzen epailari, alboko sake hori atarateko. Ametxe ator Olaetxea baloia eskatzen, berentza da baloia, paparrez kontrola egin Olaetxeak iagortik urtetako kapaz dan, korner atara da, oso ondo, azkenean Paredesen nainkan baloiak jo, eta korner atara da, Olaetxeak, bigarren zati honetako 3. kornerra, Bilbao Atletikek atarako da, 63 minutua bete danean, hortxe doa Jurgi Oteo, korner hori ataratera. Hortxe Jurgi Oteo, kornerra atara, ondo da kornerra, Asier Villalibrek, Miguel. Inungo arazo barik, altu egin jako Asier Villalibreri eta rematea indarbarik egin da, ezin izan dagoelako, indarra emon azkenean atezinaren eskuetara, zuzenean, Undabarrena Tarsiri emon, Tarsiren pasea ona Kordobarentzat, Kordoba pasetan ditxi, Amelibia eta Kordoba, azkenean atezinaren aukera guztiak, Carles Salvadorrek Paredesek jokatu, Paredesek Cesar Remon, honek atzera Amelibiari, Amelibia Cesar Kaneda jokatuko dau, eta honek Cesar Remon itxeko dutxo barrio be, Cesar Remon pasea enartu Andoni Lópezek baloia moztu, Traberrek bebai barrio be, Traberren pasea, Adrián Leonen zada, Adrián Leon, ederto baten, Gorka Perezei baloia kanpora bota, alboko sakea izango da, Logroñez eta aldearentzat, markagailuan banako bardinketak jarraitzen da, bigarren zati polita ikusten gago, 26 minutu ondino, partidu amaitzeko, gehi luzapena, Traber baloiagaz, eskumati jokatzen, Traberren pasea, Tarsik ederto berreskuratu da, Undabarrena, ez baloia galdu, Asier Villalibre korrezta, baloia errekuperatu, Salvadorrek atzera Cesar Kanedari, honek Amelibiagaz jokatu, Paredes eskerretik jokatzen orain, Logroñez taldea baloia zapaldu, atzera barrio be, Salvadorreri emon, Carles Salvadorrek jokatu Cesar Remonegaz, barrio be, Carles Salvador, atzera Amelibia zentrala, atzean Logroñez taldea, baloia moiduten, luze jokatu, Amelibiak, Andoni Lópezek baloia ederto moztu, Olaetxeak atzera atezeneri, Simoneri, eta Simonek eskuekaz hartu, barrio be, jokoa azteko Gorka Perez. Undabarrena baloia zapaldu, Unai Núñez, pasea ona da Tarsirentzat, Amelibia aurrean dauko, Tarsik erdiratu, Amelibiaren gorputzean jo baloia, korner izango da, Bilbao Atletikentzat, 76 minuturantzagoaz, estrategiazko jokaldia egingo dabe,
Jurgi Oteo, bi besoak altzauta ikusten izan dugulako, hortxe doa baita be, Kordoba, korner horren ingurura, baina moten dau, Jurgi Oteo berak atarako dauala. Jurgi karea barruan ipini, Núñez, penalti, Núñezen falta. Ba neure zalantza dokota, zor lurrera oian da Núñez. Baina lurrera oian da Núñez, eta epaileak Logroñesen aldeko falta adierazi dau. Atara dau epaileak hortxe errepikapena ikusi egin gure dut, Núñez, bueno, lurrera doa, horrei esan errepikapenean ez dute zer ikusi, baina bueno, errezena behegia da. Atezainak, luze jokatu, Ferrone, Kordobak buruz ikutu dau, Cesar Caneda, Cesar Remonega jokatu, honek Traverreri, atzean itxi dautarzi, kontuz Traver baloiegaz, pasea Regilon eskerretik jokatzen aurra Agirrezabaladoko, Regilon baloiegaz Paredes inguruan, Paredes entzat, Agirrezabalatzerik oso ondo, Agirrezabalak baloia kanpora bota, oso ondo baloia, Logroñesek atarako dau alboko sakea, eta laster aldaketa egongo da Logroñez taldean, antxe ikusten dugulako, jokalari bi, Logroñez taldeak, Muneta eta Espina, zeleratzeko prest dagozanak, atara Paredesek, alboko sakori, Núñezek baloia urrundu, ondino arriskoa jarraitzen da, hortxe dago Remon, Cesar Remonek, baloia Traverreri, Traverren pasea Núñezek buruz ikutu da, Jurgik baloia ezin atara, Salvadorek bestaldera, antxe dago, Andoni López, baloia atara itxu, Marco Andrés burrukan, Andoni Lópezen pasea, Salvadorrek berreskuratu da, falta hor, Asier Villaliberri, falta Garbia eta Txartela. Txartela Cesar Remonek ikusiko dau, Logroñesentzat bigarren Txartela, Cesar Remonentzat, eta aldaketa egongo da. Adrián León kanpora doa, Adrián Lemon kanpora eta Espina sartuko da bere lekuan, eta ikusiko dugu ia Munetaren lekua nok betetan dauan. Zazpia Traver kanpora eta Mamos Muneta barrura. Beraz, aldaketa bikoitza egin dau Rafael Berges, Logroñeseko entrenatzaileak, Adrián León eta Traver kanpora, Espina eta Muneta barrura. Logroñotik etorri den zaletuek txaloak, jokalari bion niri, baloia Undabarrenak ipiniko da baloia jokoan, Asier Villalibreri, falta Garbia egin deutze zelai erdi horretan, Bilbao Atletik epe laster aldaketa egingo dau, antxe ikusten dugu nolasko hain uste dala, kuko zigandak azberoetan dagoana, ipini dugu baloia jokoan Bilbao Atletikek, Núñezek Kordobak jokatu, Paparrez ederto kontrolatu Kordobak, Horpo, Sesin, Muneta atzean itxi hortxe jartzen dugu Kordobak, azkenean Muneta, baloiagaz, Munetak eskerrez, luze jokatu, Núñezek buruz, Undabarrenari emon, Undabarrena eta Espina urrukan, Undabarrenaren pasea Olaetxeari, Olaetxeak Kordobak erdidatu egileke, ez da ona, azkenean Cesar Remonek ikutu eta baintala, atezainaren zatetan. Kontu bagagoz, 70. minutuan, Amelibiak jokatu, zelai erdi horretan, Regilon ekatzera, Amelibiak jokatu, Cesar Caneda barriro be, Cesar Caneda, Espinagaz jokatu gure izan da, honekatzera, Carles Salvadorreri, Cesarrek barrio be, Carles Salvadorreri, Salvadorre Paredesek jokatu gura, ez da helduko, pasea luzegia da zorionez, eta baloia Bilbao Atletik entzate izango da, 70. minutua, oraintxe bertan beteko da, beraz, 20 minutu gehi luzapena, partidua amaitzeko.
Agirrezabalak atarako da, luzatara Agirrezabalak, Asier Bialibre buruz ikutu, Olaetxeak gehiago, abantele guztia hor, Cesar Kanedaren da, Jurgi Oteo badoa presiñoan, Cesar Kanedak bere atezenekaz jokatu, Miguelekaz jokatu, eta mentzia dator Cesar Remon, baloiaren bila, barrio be atezenari emon, atezenai luze jokatu, Ianok egiten dagoen salto, Marco Andresek salto egin du Núñezegaz, azkenean Lorri zentzat da baloia, eskerretik Regilon jokatzen, kontuz kontra Sorregaz, Regilon erdirantza dator, pasea Munetari, Munetak ez du pasa ondo egin, Núñezei baloia urrundu, Jurgi Oteo eta Amelibia katzera. Atezenegaz jokatu, eta baloia Logroñez zentzat barriro, Remon. Muneta katzera, barrio be, Muneta, buelta emonen Munetak, pasea Paredeseri, esker lateralak, baloia kontrolatu, Jurgi Oteo defensa lanetan, barrurantza dator, Munetak jokatu, Munetak atzera, barrio be, Salvador repasea, ez dago Jokoskampo Paredes, Agirrezabalaren hainkan jo dau baloiak, eta alboko sakea aldaketa gongo da. Olaetxea da kanpora, eta Nolaskoa izartuko da. Txaloak Olaetxeari, aukera garbi bi izan ditu, lastimia izan daba, aukera gaurrek ez aprobetsatzea, Olaetxea kanpora eta Nolaskoain barrura. Jokalari oso ona, jokalari abila, Nolaskoain. Paredesek atarako dau, alboko sake hori. 71 minutuan, atara Munetak jokatu, Munetak erdiratu, hor falta dago, jarretzeko bai, falta egonda, falta garbia izan da, Gorka Perezeri egin deutzena, beraz, baloia, barriro be, geuretzat, Bilbao Atletik entzate izango da, ia, bigarren goltsu hori heltzen da, 72 minutuan gagoz, Núñezek atarako dau, falta hori, Gorka Perezeri egin dutzen falta, Undabarrena baloia zapaldu, Espina defensa honetan hortxe jarritzen da Undabarrenak, pase ona Asier Villalibrek buelta emon, Kordobagaz jokatu, honen kontrola ona da eskerretik, hortxe jarritzen dau Kordobak, ia zer egiten dagoen Kordobak, Asier Villalibrek jokatu, are barroan sartunda dago Asier Villalibre, erdiratu, Remonek urrundu, Carles Salvadorre gehiago, Lópezek buruz ikutu, ez dago Jokoskampo, Asier Villalibre, ez da marrazaina bandera zualtzau, Asier Villalibrek, Lepos jokatzen, jokalari biditu inguruan, azkenean Remonek baloia kanpora bota, alboko sakea, Bilbao Atletik entzate izango da, 73 minuturan zagoaz. Hortxe Andoni López, alboko sake hori ataraterako, luze jokatuko dau, seguruenik, area barruan ipini, Asier Villalibre tope gurean, Cesar Kanedak buruz ikutu, Antxon Munetak gehiago urrundu, abantel guztia Núñez entza da, Núñezek baloia urrundu, Kordobak ez dau baloi hori kontrolauko, Muneta eta Kordoba azkenean baloia kurten egin dau, eta alboko sakea barriro, Logroñez talderen entzate izango da, hone pesteuke prisarik, markagailu honegaz gustora dagoz, honentzat Bilbon lesaman banako bardinketea lortzea emoitza oso ona da, Atala Zerronek, Espina hortxe burrukan Bilbao Atletiko jokalariak Undabarrenak baloia eroan dau, kalida dauko mutil honek, itzela ganera, atzera, Gorka Perezek atzerago, Simon Atezainak jokatu, abaita guztia hor Atezainak dauko, Agirrezabalak jokatu gure, ikutu Regilone kontuz kontra Sorregaz, hortxe doa Espina baloiagaz, Espinak baloia zapaldu, eskerretik Paredeseri emongo dutxo, Paredesen erdiratu, urrundu egin dau Núñezek, lurrera joan da Marcos Andre, penalti eskatzen, horrezta ezer egon, alboko sakea barrio be, Logroñez taldera entzati izango da, eta minutuak aurrera antzadoaz, 75 minutua laster beteko da, beraz, ordu laurden gehi luzapena, 15 minutu gehi luzapena, falta izango jakoz partiduari, Amelibia Cesar, ia baloia mozten dugun, Ederto Nolaskoaine baloia moztu, Kordobari emon, Kordoba eta Cesar, Kordobak erdiratu, urrundu egin dago Amelibiak, baloia Nolaskoaineri helduko jako, Jaurtik, kanpora! Jaurtik eta ona, edo aukera ona, Nolaskoainek izan dagoena, baina Jaurtik eta gora joan jako, Bilbao Atletikeko erdilari bikainari, eta ateko sakea Logroñez talderen entzat izango da.
Atara Miguelek. Luze jokatu. Hortxe salto egin gure izan dago Marko Andresek. Ukondoa sartu dutzo Tarsiri. Ederto orain Gorka Perezek burruz urrundu. Ia baloi hori bakatzen dugun Jurgi Oteok. Ezin kontrolatu, Regilon baloiaga, Regilon Paredeseri emon, Paredesek, Cesar Remon, Cesar Remonek buelta emon, Nolaskoain eta Asier Villalibre defensa lanetan. Cesarrek Espinari emon, baloia luzeki, Jurgi Oteo kontrolatu dau Tarsi eta Muneta, Antxon Munetaren falta garbia, eta falta Bilbao Atletikek atarako dau. Aldaketa egongo da laster baten. Bilbao Atletikek egingo da aldaketa hori. Nuñezek atara dau. Lópezek ondo kontrolatu dau. Andoni López Muneta gazburrukan, pasea ez da ona izan, ia baloia berreskuratzen dauan. Hortxe dago Luka Ferronek aurrelariak jokatuko izan dau, lurrera joan da Marko Andres. Hortxe jarraitzen dau Bilbao Atletikek, pasea Kordobari, eskerretik jokatzen. Aurrean remondauko Kordobaen erdireketa ona, hortxe dago Asier Villalibre, Agirrezabalari, emon dutzo baloia, Agirrezabalak Tarsi dauko inguruan, hortxe jartzen dago Agirrezabalak, pasea Tarsiren kontrola ona, nola askoain baloia eskatzen nolan dabe, Undabarrenare emon dutzo, Undabarrenak buelta emon, Tarsi barriro be, Tarsik Agirrezabala ez dira konpondu baloia moztu, Regilonek egin dau, kontuz kontra osoagaz, hortxe jartzen dau Regilone pasea Espinari, Espinak baloia zapaldu, Munetaren pasea, eskerrera Salvadorre, Paredesega jokatu, hortxe dago Paredes, baloia zapaldu, atzea baloia emon Salvadorreri, Carles Salvadorrek nolasko bainatzean itxi, Espina, Ederto, Kordoba defensa lanetan, alandabe, Remone baloia bereskuratu, eta Salvadorrek atzera, Amelibiak jokatu, Amelibiak Espina, Antxon Munete inguruan duko, Ederto Asier Villalibre, defensa lanetan, ia Bilbao Atletikek urteten dauan, hortxe jarritzen dau, Asier Villalibre, pasea hona da Jurgi Oteo, aria borro estartuko da Jurgi Jaurti, lastima, Paredesek etorrite, baloia moztu, Jurgi erdiratu, urrundu Remonek, baloia nolasko aineri, eta Regilonek, baloia atzetik etorrite, urrundu gure, hortxe Kordoba barriro be, Remonek urrundu, Espinaren pase luzea, kontuz Marko Andreren kontrola ona, Marko Andre eta Núñez, lurrera joan da Andre, hor ez dago faltarik zer? Ez dago faltarik, Marko Andre lurrera joan da, baina ez dago faltarik, baina epaileak hori adirazi dau, eta Logroñesen aldeko falta egongo da. Lurrean dago Marcos Andre, arnaz hartzen, minik ez duko, baina egin dauan esprina eginda. Faltea hor ez dago ezer, ez dago ezer, epaile jauna, erratu egin zara. Kontua, 78 garren minutuan gagoz. 12 gehi luzapena, partidua amaitzeko. Momentuz behintzat markagailuan banako bardin eta hortxe lehen Jurgiren aukera, Jaurti eta Paredesek lurrera botata ondo ekidin dau. Espina, falta hori da tarrateko prest. Eta Antxon Muneta, emoten dau Espina bera izango dela. Falta hori atarako dauana. Geiza ezia kokatzen, hortxe dago Jurgi Oteo eta Tarsi. Ia Espinak zer egiten dauan, erdiratu edo zuzenen Jaurti, epailea pakea eskatzen, hor ez dago ezer, txistua jo, hortxe doa Espina, Jaurti Espina, Simon, uoi, geldik eta oso ona Simonek. Oso ondo Jaurti dau Espinak, eta geldik eta oso ona aldaketa gongo da, Jurgi kanpora doa, eta Seginek minutuak izango ditu, azkenengo minutu honetan txaloak Jurgi Oteorentzat, badu aldageletara gaur, aukera izan da Jurgi Oteok, eta Segin barrura, kornerra Logroñesen aldekoa izango da, antzeago Antxon Muneta, korner hori ataratera, Laro igarren minutua laster beteko da, 10 minutu baino ez, gehi luzapena, partidu amaitzeko, Bilbao Atletikek bat, Logroñesek bat, Muneta korner atara, buruz ikutu Cesar Remonek,
Antxon Muneta jarretzen da, Nolaskoainek ezin urrundu, oin honetan bain, Nolaskoainek baloia urrundu, baloia zuzenean kanpora joango da, eta alboko sakea izango da Logroñez taldearentzat. Azkenengo 10 minutuetan sartunda partiduan. Cesar Caneda, Kamelibia sortxe, Córdoba, defensa lanetan. Paredesek luze jokatu, ez talduko hor lurrera joan da Reguilon, azkenean Bilbao Athletic baloia ezin berreskuratu, hortxe dago Marco Andresek jarretzen dago baloiagaz, Andrekek Antxon Munetak jokatu, Antxon Munetak baloia bajatu, eskerrera Reguilonek erdiratu egileke, honek erdiratu bigarren zutoinean, ez da heldu. Ferrone, Undabarrenak buruz ikutu, Nolaskoain eta Cesar Remon burrukan. Freskoago dago Nolaskoain, eta beste txartel horia duko. Nolaskoainek jokua gelditu. Atzera Gorka Perezeri emon. Hori Andoni López da. Andoni Lópezek erdiratu Asier Villalibre topa gurean, Cesar Caneda eta Asier Villalibre azelako burruke gaurko honetan. Salvador, Cesar Remonek atzera. Ondo jokatzen Bilbao Athletic, ia, kapaz garen, bigarren gol hori sartzeko. Undabarrena baloiagaz, Eberto kapitainak atzean itxeo bezpina, zelako kategoria, Nolaskoain Córdoba duko inguruan, hortxe pasea berarentzazan, Nolaskoain jarretzen dago azkenean mostu egin dau, Logroñez taldeak, Remonek Luka Ferronek jokatu, Luka Ferronek Muneta, Ferron, Reguilon, ondo atrás dau, baloia Logroñezek, venga, hombre. Seginen falta, aldirazi dau epaileak. Atala Logroñezek, Antxon Muneta, Reguilon erimon, eskerretik jokatzen Logroñez, erdiratu, Simon, zutoinera. Bufa. Venga, guazen, Bilbao Athletic, ondino metroa dauko aurretik eta minutua pebai. Hortxe Núñez baloiagaz. Logroñezen zelaien sartun da. Kordobarentzat pasea, Paparrez kontrolatu, atzean itxidau Ferrone, hortzo jertzea Kordobak, ia erdiratzen idukon Kordobak, erdiratu, Tarsi, jaurti, eskuan ikutu ez, gorputzan ikutu dago, Amen Liberen gorputzan ikutu, zabali dago, oso zabali dago partidua, Amen edonok sartu leke gola. Cesarrek, Antxon Munetak jokatu, Jokoz kanpo Marco Andre, ez da Omarrazainak altzau, Agirre Zabalak buruz ikutu segin baloia falta garbia, Marcos Andrekek segineri egindako faltea, Marcos Andreia dau, Sisko inge, falta berena izen da, baina oso nekatute dago, jarretako arazoa pebai, eski asko korridu dau, eta Logroñezek aldaketa egingo dau, eta emoten dau bintzat, aldaketea berana izango dela. Oine fisioa sartzen da, aldaketa ongo da, bera izango da, Marcos Andre kanpora doana, eta bere lekua Juan Franek beteko dau. Hirugarren aldaketa beraz egingo dau Logroñez taldeak, hauz izango da hirugarren eta azkenengo aldaketea, Marcos Andre kanpora, eta Juan Franek beteko dau, bere lekua hortxe errepikapena, falta garbia izan da, segineri egin dautzona. Venga, barrura Juan Fran, kanpora Marcos Andre, eta kontu, 84. minutua, 6 minutu gehi luzapena partidu amaitzeko. Bilbao Athleticek bat, Logroñezek bat. Núñezek, luze jokatuko dau. Luze jokatu Núñezek, Asier Villalibre topa gurean, Asier Villalibre buruz ikutu korner. Venga! Guazen Asier Villalibreren kornerra. Kornerra, Bilbao Athleticen alde. Kordobak atarako dau. Korner hori. Hortxe Kordobak. Aria barruan ipingo dau, aria barruan ipini. Kordoba, Núñez ez da heldu. Korner barrio ez. Ateko sakea.
Ia ba, azkenean, zer emoten da ben, azkenengo minutu honek, 85. minutuan gagoz. 5 gehi luzapena partidu amaitzeko. Miguelek atara dau. Hortxe, Carles Salvadorrek, luze jokatu, Andoni Lópezek ikutu, azelako burruka dagoano, Salvador eta Tarsi, lurrera joan dira biak, baloia Paredesentzat, Paredesek egalera, Reguilonek kontrolatu, Paredes Cesar Caneda, setorkio moduan, baloia berreskuratu bilo Atletik, lastiman nolazko baineko horrezin izan da olako kontrolatu, eskumati jokatzen orain, Luka Ferrone, atxean itxi dau Kordoba, Luka Ferronek munetari emon, Munetak baloia zabaldu, pasea Carles Salvadorreri, Carles Salvadorrek atzera Amelibia. Amelibiaren pasea, Reguilonek pasetan itxi, azkenean norra baita guztia atezainarentzat da, Simon atezainarentzat. Simonek luze jokatuko dau. Asier Villalibre, Otxe Reguilon, Núñezek atzera, atezainagaz jokatu. Hortzi dago Gorka Perez. Gorka Perezek Núñezek jokatu, baloia moi duten Bilo Atletik, Tarsi arrapa gure dau, Amelibiak abante guzti dauko, urrundu dau Amelibiak baloia berreskuratu Bilo Atletikek, Aigre Zabalaren pasea, nolazko Ainiesta baloia urtera helduko, lurrera joan da Remon, adandabe Salvador baloiegaz, Salvadorrek Juan Franeri emon, kontuz orain eskerretik, Reguilon jokatzen, aukera garbi izaleke lorrizientzat, herriatu Reguilonen jaurtik, kanpora. Juan Franen jaurtik eta kanpora joan da. Eta baloia aldaketa egongo da azkena. Undabarrena doa kanpora, oso ondo gaurkoan. Kapitaina eta Guruzetak azkenengo metroak, azkenengo minutuak izango ditu gaurko partidu honetan. Azkenengo aldaketa egin dau Kuko Zigandak, 87. minutua, beraz, minutu 2 eta erdi gehi luzapena partidua amaitzeko. Simonek atarako dau. Ateko sakori. Simonek luzatara, Asier Villalibrek, buruz ikutu Cesar Caneda gazazelako burrukea partidu guztian zehar, Ferronek urrundu, Gorpoz ikutu Espinak, Andoni López, ia baloia bakatzi daukagun, Kordobak Asier Villalibreri, Amelibiak baloia moztu, Reguilon, eskerretu jokatzen orain Reguilon, hortxe Núñezek emoten dago hor arazo fizikoak dituela, Reguilonek azkenean, opa, falta garbia, munetari egindakoa nolazko ineri, ez, azkenean Núñezek ez duko arazo fizikorik, pentsau izan dugu baietz, bai ez duko arazo fizikorik. Hortxe dago Gorka Perezek, Andoni Lópezek jokatu, honek atzera barrio be, Gorka Perezek Núñezek jokatu, Núñezek baloia zapaldu, eskerrez paseak, ondo kontrolatu orain, nolazko Ainek, falta Bilbao Atletiken alde. Núñez lesionatu eginda, inor ez da kontutuko, ja 3 aldaketak egin dauz, Kuko Zigandak, baina zentrala lesionatuta dago. Eta emoten da, arazo fizikoak izango dituela partidua amaitzeko. Hortxe dago Kordoba, baloia ipiniko da, 89 minutu bat gehi luzapena, partidua amaitzeko, gizon zenuen abilatere ekaria barren ditu, Kordobak erdiratu, azkenean ez da Asier Villalibre helduko, hortxe dago Asier Villalibre eskerrez, area barba sartundak Gernikarrak, Regilondoko presioan Asier Villalibre jarretzen dau, Logroñez taldeak baloia moztu, segin baloiagaz, Asier Villalibre defentsanetan edertu, Agirre Zabalak baloia moztu, Asier Villalibre baloia ez dugun galtzen, hortxe jarraitzen dugu Gernikarrak bera bakarrik, edertu Asier Villalibre falte egin dutze, Bilbao Atletiken aldeko faltea, 20 segundu, 90. minutura heltzeko, ia zema luzatzen dauan epaileak, seguru luzatuko dauala, banako barrinketa gagoz, laster baten luzapen helduko gara, Kordobak atarako dau, falta hori,
Gizon sendoenak hortxe 4 minutu luzatuko dago Kordobak erdiratu, penalti bezkatzen dago hor Núñez, lurrera joan dalako, gehiago urrundu dau, Luka Ferronek, Tarsi baloia gaz, kontuz, baloia moztu daulako Juanfran eta Agirrezabala, Juanfranek atzean itxi dago ederto, Agirrezabala oso bizkor baloia kanpora bota, eta baloia Logroñez talderentzat, Luka Ferronek atarako dau 4 minutu, luzatuko dau epaileak, beraz 3:30 partidua amaitzeko. Hortxe Luka Ferronek atarako dau, alboko sake hori. Segin defentsa lanetan, Luka Ferronen erdiak eta urrundu egin dau. Gorka Perezek, zema sufritzen da bilen Núñez, hortxe ikusten dozue. Lesio eta dago zentrala, min itzela izango da, baina hortxe, 3 aldaketak eginda dago zanez, jarraitu egin behar da. Bilbao Atletikeko zentralak, 3 minutu, partidua amaitzeko, Luka Ferronek atarako da, Salvadorrek atzera, Simon atezainak, abainta guztia, harin atara da, Simonek, Cesar Kanedak baloia berreskuratu, Cesar Kanedak Antxon Munetari emon, hortxe dago Ferrone, segin defentsa lanetan, azkenean itzelesko burrukia hortxe dago Antxon Munetak bestaldera, Agirrezabala eta Regilon, hor ez da faltarik egon, ez da ezer epaileak, baloia Simonentzat, minutu 2:30, partidu amaitzeko, Simonek ez da ondo jo, hortxe buruz ikutu Nolaskoainek atzera, Gorka Perezek jokatu, Andoni López, Córdoba, falta garbia egin dutzo, Espinak, eta Bilbao Atletikentzat izango da, Barriube baloia, antxe da Núñez gizajoa, lesio eta lana, bigarren zutoin horretara, erloju aurrerantza, minutu 2 baino gitxiago, partidua amaitzeko, area barruan ipini, nola Guruzeta ez da baloi horten heldu, Regilon, Guruzeta helduko da, ez dago jokoz kanpo, erdiratu, Amelibia kurrundu, Andoni López, falta gonda hor, Núñez Ellaurti, gelditu epailean erbarra zainak, eta gol. Zer egonda hor ba? Kordobaren txartela, ba nire zalantza daukotaz, Kordoba txartela ikusiko dau, hor jokoz kanpokoa hadirazi dau epaileak, eta, bueno, ba ikusteko moduko jokaldia, polemikarako jokaldia, kontu, minutu ba falta izango jako partiduari amaitzeko, hortxe errepikapena, ikusten gogoz Núñez Ellaurti, erretxasean, ez dago niretzako Kordoba hor jokoz kanpo. Niretzako Kordoba ez da jokoz kanpo egon, baina marrazainak horitza direze da. Ikutu Espinak, ia Bilbao Atletik baloia berreskuratzen dauan, Agirrezabalak buruz ikutu, Antxon Munetaren pasea, horra banta guztia atezainaren da. Harina atara dau, Kordobak baloia kontrolatu, atzean itxi dau ederto Cesar Remon, hortxe jarretzen dau Kordobak, edo segin da parkatu, segin baloiaga seginek erdiatu, Munetaren gorputzean jo dau baloiak, alboko sakea Bilbao Atletikentzat, 20 segundu falta jakoz partidua amaituteko, Andoni Lópezek luze ipiniko da baloia area barruan, hortxe doa, Guruzeta ez taldu, Amelibiak urrundu dau, amaitu da partidua lesaman, lastima aukera garbia, lurrean Bilbao Atletikeko jokalariak baita Logroñezeko ape, eta banako bardinketeagaz amaitu da. Ondorio salkapenean Bilbao Atletikeko 37 puntu izango ditu, eta Logroñeze 31 puntugaz geldituko da. Gogoratu hurrengo jardunaldian Bilbao Atletikek etxetik kanpora jokatuko dauela San Sebastián de los Reyes taldearen kontra. Geure aldetik besterik ez, eskerrik asko dan hori hortxe gotearen, eta datorren astre arte, haupa Atleti!